neke askoren ondorena dela, eta hori badakite ondo baino eta gure lehiakideek, Koldo Iñaki, garaipena nahi, baina horretarako zemaneke, Zemaneke miluzen. Hortxe, ateatean Hortxe geratu gauz, gara. ateatien, besteak beste, batera geratzen gabiltze finaletan. Bueno, ondo zabiltzaten seinale, Koldo bai. Bai, Bueno, bai, Koldo, irakaslea esan dugu, zeren irakaslea zinen? Euskara irakaslea. Euskara irakaslea Bai, zinen. hasiera batean erlijio irakaslea ere izan nintzen. Ara? Bai, eta gero sartu nintzen funtzio publikoan eta Euskal Euskara filologo irakaslea. bezalako, Lehenago ere eta- Euskara irakaslea nintzen, Denetik. Esan dugu irakasle jubilatua gure Koldo, eta Arrasateko ospitalean lan egiten Iñaki bebai, musikazale, zinemazale, eta erakusten gauetik eta gauetik gauera. Eskerrik asko, gurekin egotiarren. Leizarrak ere dotore, lekua ondo hartuta, Bai, hortxe. Edo, erdi-erdian, gozo zabete. hori da. Argoitz eta Xabi Leitzarrak 3. ez gurean 251 euro. Ja, eskuratuak, asmorik eta... Zako irauz, bada ongi. Bai, baina momentu zaukatzenarekin... Afaritxo bat egon. Afaritxo bat. Bai. Eta lanbideak errepasatzen hasi garen ezkero, Argoitz, elektrizista, elektrikaria. Autonomoa, elektrizista, bai. Autonomoa. Horren autonomoa eta gero erokoa. Okina entzia da. Ados. Eta zer moduz? Ondo, gustoko lana dago, eta orduan, bueno, gustoko lanen. Aldaparik ez. Txispak bai, akaso, baina aldapari bat ere. Bai, bat bineo gehiago. Eta Xabi berri soinketako irakasle. Bai, gorputz hezkuntza, bai. Aldapare emate du beste izango da hor ere, ez da? Bai. Ikasle trasi xamarrak eta... Ez, ikastekin ongi. Eta beti soinketara gustora joaten da bat. Bai, normalen, gehienak bai. Zuek miluzera bezalaxe, animo eta zorte omikote. Eta Sierreta Mikel etorri barri, ze moduz? Mutilek? Hementxe. Ongi etorri, lehen gustuak zari, Asier? Bai, ala gara. Bueno, kasetaritze ikasten zabiltz. Bai, lehioan. Entaietiz atoz. Hori da. Bertako musika bandan. Bai, ala da. Jotzen edo, jo duzu edo? Perkusioa, zarpai bandan, bai. Ondo. Nola, barkatu? Perkusioa. Eta ze banda? Zarpai bandan. Zarpai. Elez bukatu da ez? Ez, Zarpaiak ezarete, bale, zarpai banda. Horti datorri zena, Bai? Bai. Eta besteak beste suposatzen dute, Asier, Mikel laguntzen, Mikel plana daukagulako. Hori da. Zein da plana? Bizitzako plana, Mikel? Ezkondo egiten naiz. Eta horretarako, miluzera etorri, lehen guzuarekin, eta ia diritxu edo lortzen dan, edo zein da plana? Beti otea dirua gastatzeko tokia, baina lortuko bagendu, Ai, ze ondo, belburu ederrarekin. Gatoz, eta gainera ondo pasa, ezta? bai. Mutilek, ongi etorri. Hasi horretik nik berri zentzun nahi dute. Bakizu ez zaretela munduko publikorik onena. Miluze aztena da! Bueno, pareak osatzen hasiko gara, eta Koldo eta Iñaki zauekin hasiko dugu zeregina. Gaur, nordu maira? Iñaki, bagoi mailako ikerkuntzan aritzen diren taldeak alde batetik, Euskal Herrian geratuko gara, eta dagokien arloa. Bestetik, guazen, sorte hon, denpara. Mintzola? Mintzola, ahozko jarduna. Osondo. Inguma? Inguma... Zientzia, esan diteke? Ondo? Isataldia? Isataldia informatika. Osondo. Nor? Nor... Hezkuntza. Ikasgura? Ikasgura, hezkuntza. Bai. Nor? Literatura. Laida? Literatura. Bai, sartu da. Eta sartu da. Taula guztik osatzeko hortxe atarian geratu gara, denbora pixka falta. Isa taldea, informatikarien talde sekretupekoa edo, EHUko irakasa dira. Eta aparteko sekreturik, baina hori dute izena, Inguma komunitate zientifikoari lotutako taldea, ikasgura eta hezkuntza, noski, izenak ala agintzen duenez, Laida EHUko literatur aditu taldea da, Mintzola euskaltzainiak sustatuta, ahozko jardunarita bide emateko egitasmoa, eta bukatzeko, eta hau falta egun nor, ikusentzunezkoi lotuta, Europako hizkuntz gutxituak ere, tartean lantzen dituzte, baina oso ondo. Bost, zuzen erantzun da, 50 puntu. Argoiz, Xabi, lanerako gogoz? Bai? Venga. Komiki zaliek? Ez asko. Bueno, Euskal Herriko komikiekin egingo dugu jolas nordu maira.
Ni, Bueno, esan genezake, Euskal Komikigintza loraldi politean dagoela, sekulako liburuak kaleratzen ari dira, azken aldi honetan. Bueno, balde batetik, komikigileak, eta bestetik, badagokien obra. Guazten denpera. Katalina Foixekoa. Adur Larrea. Elgeta. Adur Larrea. Agosti Xao. Joseba Larratxe. Kontu ziruak atx. Eneko Aritza. Belatz. Zorri Argoitz. Bueno, obra esan dizuet, baina pertsonaiak ikusten. Pertsonaiak, lotu behar ziren. Eta, nahiko lotuta, ibili gara gu ere, punturik bat ere azkenean. Hori da, lehenbiziko parea, Maria Zugarramurdikoa eta Adur Larrea komikigilea lotu behar ziren. Zugarramurdiko sorgin eizari buruzko lanean, Agosti Xao, Asisko Urmenetak sortutako pertsonaia, azti hitza, komikian, Katalina Foixeko eta Ainara Azpiazu lotu behar zen dituzten, Eneko Aritza eta Joseba Larratxe ere bai, Lucio Urtubia eta Belatz, Mikel Santos Belatzek, anarkista nafarraren ibilera kontatu baitzituen Gerezi Garaia lanean, eta bukatzeko Elgeta eta Dani Fano, Elgeta trikitilariaren bizitzari buruzko sasi artean Elgeta lanean. Lau akatsekin punturik ez. Estima. Asier eta Mikel, zeuen txanda orain, Asier, endaian bizi, zu? Bai. Mikel, oiartzuarra, baina itziarren bizitzen. Bai. Ondo, inguruko herrizek eta? Ezagutzen dituzue? Ni normalean ondo moldatzen naiz. Bai, Oso ondo. Borrokeina egingo dugu jolas. Nordu maira? Ni joango naiz. Asier, hartu leku mesedez. Nor joango da, ondo moldatzen, no? Igual ondo moldatzen dena geratu beharko. Baita ere, asmatzeko, claro. ikusiko dugu. Euskal Herriko herriekin egingo dugu jolas, alde baten herri bat, mugakideak. Parekatu beharko ditugu, guazten denpara. Ola Berria. Idia Zabal. Ondo. Sara. Sara. Etxalar. Ondo, Oñati. Legazpi. Iruña Oka. Gasteiz. Alonsotegi. Barakaldo. Barañain. Zizur Nagusia. Ondo. esan du, eta ez alferrik esan, ondo Asier, no moldatzen zara, bestaldean Mikel ere bai, biak ere zora, garri, azetaldea, Ola Berria eta Idia Zabal, Ola Berria Idia Zabal herriaren iparraldean dago, aldamenean kokatuta, Barañain eta Zizur Nagusia, biak Nafarroan, biak oso leku politak, bide batez, Oñati eta Legazpi, nahiz eta bat Debagoienako parte izan, bestea Urola Garaiaren parte, elkarren ondoan daude, Alonsotegi eta Barakaldoren pare, Bilbo bueltan denak ere, Iruña Oka, Gasteizen Araban, kokatu beharra dago, Gasteiz aldamenean Araban, nahiz izenak nasmen pixka bat edo eragin dezaken, eta Sara eta Etxalar bata Lapurdin eta bestea Nafarroan, baina elkarren ondoan. Zoragarri, 60 puntu bikote! Eta isilik jarrai dezagun orain, lekua dotore, noski, Koldok hartuko du? Edo? Bai? Bai. Nahi baduzu, Koldo? Bai, bai. Norberak bere denborak ere izaten dituta. Denbora gu jarriko dugu kasunetan eta bukatu baino lehen asmatu aldela. Boazen, denbora. Ikara, beldurra. Bai. Ea ba. Pilotalekoa? Ez. Erromeria, soa artifizialak, girnaldak... Venga, bero. Bero. Ea, marrazten. Zer moz moldatzen garen? Zer da hori Iñaki? Hori letxuga bat, abaniko bat. Bero. Abaniko bat ez... Barkiloa, ez. Ez. Asa. Oso ondo. Asta bat. Bigarren marrazki bat. Zuko egiteko zera, ez. Iturria.
Bota, Iñaki. Bai, baino termalak. Kontuz? Bueno. Oso ona, azken hori, Zentsua! Bai. Bai, gurutzea, berandu xamar, iritsi da kaso, baina oso, bai, Eliz giroan eta kokatzen baitugu. Konfetiak ere falta zigun. Oso ondo, egin arren. Bai, konfetiak edo dena dela, bai, momentu batean pilotalekua esan duzu. Bisitatuko nukenik, alako pilotalekua, denak. Hei, pilota partidak eta, festa hau. Bi, oso ondo mutile, 40 puntu! Soinketako irakazlea eta elektrikaria. Hala. Nor joango da maira? Elektrikaria, noski. Proba hontan abiadurak ere balio baitu, eta txispa izateak eta bestelako kontoi guztiek. Ja ba, zeba puntu pilatze ditugun. Guazen, denbora. Marrazten hasita. Apa, Xabi. Aukia, txufea. Lavadora, diska. Bero. Grafo... Bota, Xabi, gizuta. Ez dakit... Errazal da, Mintzioka. Apargoitz. Irakurri... Eman... Lista... Hacienda... Marrazkira bueltatu, lehengo marrazkia da, Xabi. Bero ibilizara? Bai, diska... Bai, zer da? Diska entzun gaioa, ez dakit nola... Bai, disko jogailua, disko entzun gailua ondo. Toka disko bat. Bai, toka. Eta hau? Oiaskoa, txerria, txerrikumea, arkumea... Titsi burduntzi bat. Oso ondo, Bai, burruntzira jodu zuzenean. Sugarretan eta irudikatu dugu, hor txerritxo bat ere. Sekulako kurrikuluma duela, Argoitzek erakutsi du, jamai ezina. Fea, Argoitz elektrikaria zamaitugu, baina kurrikulumean zer gehiago letorke? Zubiltzaile bolontresa? Bai, beñorista sartzen, kurrikulum emana. Bai, horrek asko balio du, asko dino zuri buruz. Ondo, bat, 20 puntu! Ikain! Asier eta Mikel, Asierek esan dugu, mugakide diren herriak identifikatzen eta trebea dela. Imintzioka? Ni joan ez. Mikel obea, oso no? Obea ez dakit. Bai, Mikel, zuk ere sinetxi. Probatu inberda. Bota, segi, hartu lekua. Ariketak hasi, edo lanak hasi, ondo hasi baititugu. Eutsi bide horri. Eazen bat puntu lortzen ditugun. Oazen, Mikel, demora. Etxia. Bueno, bero. Auzoa. Bero. Herria. Kalea. Apareta. Ez. Etxeko horma. Bueno. Hori. Futbol zelaia. Ez. Egon zela horra ziren. Ikuyua. Aldatu, bai. Ea, beste honekin. Ogia. Ez? Opila. Ez? Begiratu ondo? Sus. Ileekin hola, ez dakit. Ez zait, okurritzen. Patataren bat edo. Probatu imintzioko bestela, Mikel. Bai. Kafesnia. Kafea. Lasai te. Venga, bero, zer da? Infusioa. Bai! Ai. Zarri, Mikel. Infusiorako boltsatzu bete, Bai, ez zara berezik izalea, Mikel? Ez. Marigorringo txugazan, marrazkituek. Pensatu. Eta eraikina. Zaiakera. Eraikina, karo. Bai, orokorragoa zen. Marigorringoa, igual, margotu ditu justu Marigorringoaren genitalak, edo ez dakit, batik zaitxura hartu dugun horri. Bat mutileko 20 puntu! Gauza polita da, Marigorringoa, Baina, marrazkiaren arabera aldatu daiteke eroski. Itz askotua. Ez dago alde handirik, markagailuetan, puntu gitxi bildut orain arte, ia astintzen ditugun markagailu horiek. Badue,
Koldo Maira, eta ia, azkar baten eta konzentratuta egiten dugun ariketa, guazen denbora. Keltak. Galoak. Britainia. Bretañan. Druidak. Gaelikoa. Galikoa. Galesak, ez. Herrialdea. Irlanda. Bai. Pribatua. Ikastetxea. Antonimoa. Publikoa. Bale, Jotzeko. Otzeko makila. Musika. Musika. Diskoak. Teklak. Pianoa. oso ondo. Ondo. Torri, Koldo. Oso ondo. Bai, ñabarduratan gehi galdu gabe, asko zobea, herrialdea eta Irlanda, hortxe zegoen, bestetik pribatu eta publikoa. Publikoa aipatuta, txingudi institutua irundik, hau da publikoa, hau! Zoragarria, oso ona. Eta pianoa ere jo baituzue, bikain, 3, zuzen erantzun da, 60 puntu zuentzat. Oso ondo. Re, sol, la, si, do, re, sol, sol, Bach, itxutu zana. Wow. Zemako ez ikasten. Re, sol, la, si, do, re, sol, sol, mi, dos, mi, fa, sol, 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 hori Bach da. Koldo eta Bai. Iñakiren lagun mina. Bai. Itxutu zana, gero, momentu baten. Oso ondo. Itz eskutua. Venga, badue Xabi. Jolaserako prest. Venga, puntuak bildu behar dira. Bai. Argoitz. Sorte hon non guazten denbora. Gainditu. Suspenditu. Vale. Giarra. Muskuloa. Bestea. Ezurra. Vale. Bikain. Paso. Paso. Usaia. Zurra. Txarra. Kiratsa. Bikain. Oso ondo. Ardoa. Beltza. Aparrakin. Txampana. Alemana. Zerbeza. Euskeraz. Garagardoa. Vale. Eguna. Astea. 30. Hilabetea. Oso ondo. Torri Xabi, oso ondo. Esan baitugu esan, puntuak biltzea beharrezkoa zela, eta ondo, garagardo batekin topa egiteko modan zaudete. Txampaina edo ardoa dena delakoa. 5 asmatuta, 1 puntu! Berto! Asier eta Mikel! Guazen, beste beste egin behar dugu. Ni joan naiz. Berto, eskutuan dauden hitzoiek asmatzeko prest. Mikel geratu da mailan, eta badu Asier lekure. Guazen mutilek, denpora. Lehenengoa, Irabazlea. zer, Txapela. orokorrago, Garaia. bueno, paso. Sexurako, Abilezia. umea, Karrua. ez, Paso. paso. Arrautzak, Oiuak. lekua, Oiategia. Bai. Julen, Torri, Asier! Garaipena, hor urbildu gara, apurtxuet. Bereziki polita da proba hau, Bai. momentuko urduritasun presa horretan, autobiografiatik ere asko eskaintzen delako. Sexua, abilezia. Ezkondu eta gustora gainera. Etxean dagoen bat, beho doiola, eta zui 20 puntu! Wow! Mikel, oraindiko gozago jakiteko zer zen, Bai, ezta? preservatiboa zen. Preservatiboa zen. Bai, txanu edo, Bai. latexa edo. Oso Abilezia, ondo. zabaltzeko ere abilezia behar da. Markagailuak, venga, azkar baten ikusiko ditugu, 150 euro, bildu dituzte, Koldo eta Iñaki. Argoitz, Xabi, 120 puntu zuen markagailuan, Asier eta Mikelen. Ba ez da norberarenak asmatzieko meni, dala bakarrik. Errebotean arrantzatu behar dela be bai. Garrantzitsua. Adi danok. Koldo, lehenengoa badator denpora.
Sekulakoa, bere bizikoa mailabian. Munduan batekoa. Arlotea. Zarpak zikina. Berduratu, hegoaldean. Gerturatu esan duzu. Berduratu. Berguratu. Hegoaldean. Beharko. Ez. Sekulakoa, bere bizikoa mailabian. Munduan batekoa, Arlotea. zarpazikina, Berduratu, hegoaldean. eratu, Matraia, masaila, minakan. arazia, Osondo, zer remedio? Beharko. Hori da. Edatu edo berduratu. Barazkiekin ez baitagoa inolako Berduratu. zerikusirik kasu honetan. Lau, sartu dira. Edatu da dela markagailua ere. 40 puntu zuentzat. Eta bigarren taula, Teioka. Lehenengo erantzuten argoitz, ez dugu izango zara? Vale. Eutxi aldala, guazen, denpara. Urratxa, pausoa, Donibane Loizunen. Dartea. Urratxa, pausoa, Donibane Loizunen. Inka, Berna Argala, Bermeon. Pelenka, Oso. Franco, Ahots Zarata, Iskanbila, Lapurdin. Ualdea, Asier, Urratxa, pausoa, Donibane Loizunen. Inka, Berna Argala, Bermeon. Pelenka, Oso. Franco, Ahots Zarata, Iskanbila, Lapurdin. Asperta, Urratxa, pausoa, Donibane Loizunen. Inka, Berna Argala, Bermeon. Pelenka, Oso. Franco, Ahots Zarata, Iskanbila, Lapurdin. Aroa. Aroa. Eta hanka argalak dituena, hanka txotxak ere, esaten zaizkie, oiei. Pelenka, Bermion, oso polita. Eta oso fin, zuek ere hankak bezala xe. 30 puntu! Eta hirugarren taula be Ateioka, Asier, zeu erantzuten. Lehenengoa, hirugarren taularentzat, denpora. Udaltzaina, Azkoitian. Jesus. Ubarrazkia, Udaltzaina, Azkoitian. Merixoa, Losintxaria. Zirgitona, Kodo? Udaltzaina, Azkoitian. Merixoa. Losintxaria. Zuriketaria. Mi gaiztoa, Oztikina, Zaraitzun. Zirrikitona. Solasa, Itza. Pantxeta. Udaltzaina, Azkoitian. merixoa, Losintxaria. zuriketaria, Mi gaiztoa, Oztikina, Zaraitzun. zirrikitona. Bai, bai. Arantza. Ez dugu alferrik aipatu, errebotearen garrantzia, bueltan puntuak dantzan jarri. Koltok eta Iñakik, 30 puntu! Markagailuan, tribuaren berbak eta gero nera geratu zaizkigu. 220 puntu lehenengo markagailuan Bilbo Zarautzen. Leitza, 220 puntu. Daia Itziarren 230 puntu. Eta saioa azterako, esan dute, Leitzarrek, afaritxoren bat edo. Tira, hirugarren saioa, 241 euro irabazita. Hemen txe, bokatu da. Hauxe, azkena. Argoi Txabi, afaria, non? Zegit. Tolosan, ez, diarro. Bai? Bai. Ia da, inauteriak eta aprobetxatuz, edo Igual, bai. tarten pixka bat luzeago ere utzi, ondo pentsatu. A ver. Leitzan ere, ez baita leku txarra. Bai, galderie hobeto formulatuta. Afaria guretzat Leitzan non? Hori da, zuzenago esan da, Bai, alegia. bai, eta noiz. Leitzan bai, noiz. Leitza, egozein egunetan, Bai, ez da? gombidatuko zaituzte. Leku ederra baita bide batez, Leitzarrak ere begira izango dituzue. Herritarrei, luzatzeko mezuren bat edo, nahiko bazen dute. Zubizitza, leitzen. Gora Santiburtzio. Gora, Santiburtzio! Kapo bilote! Zuek! Eta aurrera egin aurretik, eta asko gustatzen baitzaigu hau, Bai. erronka bat, beste erronka bat, luzatu nahi dizuegu etxekoi. Esaera zarrak, ardatz hartuta, esaera zarrak asko baitira, eta askotan erabili ditugu, batzutan gaizki ere bai. Istripuz, gaizki ikasi ditugulako eta gaizki esan, edo naita propio gaizki esaten ditugulako. Esaterako gure inguruan erabiltzen den bat, etxean uso, kalean bitxo.
Haitu, 8 ja geratu baita ez dakipa. Zarkitu txamar, etxean uso, kalean bitxo horrelakoak. Istripuz ere sortzen direnak, Badira asko. Zozoak baleari ipurbeltz. Hori entzun da noiz bait? Beleari. Zozoak baleari ipurbeltz, Bueno, berariaz edo istripuz gaizki esandako esara zarroi guztiak bildu nahi ditugu. Beraz, partekatu gurekin, sare sozialen bitartez, eta hemen gero probatarakota erabiliko ditugu. Zer ez dugu erabiltzen Ba, duk. Zer ez dugu erabiltzen dena. duk. Bigarren fasean, Koldo eta Iñaki, zemuz? Ondo, Ondo, apurtxu bet ez dututa, bai, baina, bueno. Danok, iritsi gara. Ondo, leia derregondalako, eta Asier eta Mikel, ondo? Bigarren Bai. fasera sailkatuta, pozik? Bai, konten. Listo, bagoaz helburu betetzen, oso ondo. Fenomeno, definizioak. Bizkor, ondo eta azkar, usoak Egan. egan. Mikelen kamisetan. Eta badaki zaharrak, erakutsi beharrak. Zalo beroan. Horrelago jendea behar dugu. Erronka luzatu eta bueltan beste bi. Horra garri, ea definizioak zer moduz moldatzen garen dena den, Zentra gaitezen, Koldoren zalemizikoa. Debora, zertarako den ez dakizun tresna hori? Tramankulua. Bai, erabatekoa, benetakoa. Benetakoa, erabatekoa. Bai, bidez... Euskaldun erabatekoa, Euskaldun... Petoa. Oso, ondo, zorregatik. Ogibide bakoitzak bereak dituen tresnak. Lanabesak. Bai. Popa kantatzen duen Nafarroako herri urperatua. Toiz. Toiz. Aldapa pikoa eta latza. Malkarra. Malkarra. Haragia mozteko erabiltzen den tresna irristakorra. Labana. Labana, bikain. Jateko haragia, egazien ere bai, baina bereziki abereena. Okela. Okela. Pipan erre. Pipatu. Pipatu. Bai horixe, errobi taldeak 1977ko diskoan eman zikuna. Bai. Errobi, 1977 disko hartan. Lekukotasuna. Ono, hortxe, jakin nahian geratu direlako, 8 bikain mutilen 80 puntu. Ondo. Asier eta Mikel. Bai? Guazen esan du, Asier ezkena. Guazen. Denborarik bat ere galdu, gabe. Izan ere, galdutako denbora. Ni esaera zartan oso txarra naiz. Bueno, ea definizio egin zer modu zertu. Ea. Nik ere egin dut alferlana, bota eta... Lan alferra, lan... Alperra. Oso ondo, bueno, definizioak! Asier zurekin irazita, denbora! Sherlock Holmesen etxai amorratua edo Euskal Zinemagile kuadrilla. Ostras. Bai. Ez? Ez. Bai. Probatu. Sherlocken etxaia eta aldi beren Euskal Zinemagile kuadrilla baten izena. Moriartitarrak dira hauek. Mateoren arabera lehenak izango direnak. Azkenak. Lehenak izango dira azkenak. Burdina lantzen duen arotza deabrua bera baino gaiztoagoa. Errementaria. Sondo, Oteizak Bilboko udaletxeari jantzi ziona. Txapela. Txapela. Mariasun landako azpian gorde zuen animalia. Animalia bat? Bota? Bai? Asier? K eta L? Ez, ena betortzen. Krokodiloa. Arberoa eskualdeko zein Arabar Errioxako herria. Bastida. Bastida. Eta galtzen azkena, dantzen egiten du zestoan. Dantzen azkena? Itxaropena. Itxaropena. Hori omen da. Dantzan azkena ulertu dizut, bai. Zehazte, errasteko. Venga, 40 puntu lau asmatuta, oso ondo. Eroglifikoak. Zer, Koldo? Maizu? Bai, gusto ditu jataz. Bai, Etxian be, gozatu iten dut. Bueno, badakizu sortu aldabe bai, Dago luzian du, baten bat. Hori ere aprobetxatuko duguta. Eroglioren mailara eskara iritsiko inor, baina, bueno, hane hongo da. Katu batekin egoten da miluze ikusten. Ia gaur, zer gertatzen da. Koldo Iñaki, lehenengo eroglifikoa badator. Denpora. Beharrezkoa da. Abeltza, Lena, belarra. Koldo? Abeltza. Abeltza baderantzunen zati. Abeltza... Zer da? Bekue. Abeltzain. Bai, zer da bekue? Esan duzu, Koldo? Abeltzain belarra. Ez? Abeltzaintza. Abeltza. Hori bai? Abeltzaintza. Bai, hori bai.
Intza, Bai, ba, hori. Goruzeko intza, ikusten genuen, abeltza markatuta geneukana guztietatik, abeltza intza. Abeltza intza. Soltez, abeltza, intza, lotuko dituzte, ba? Ah, claro. Lotu dituzte azkenean. Ondo. Bigarren hieroglifikoa, denpora. Zein kirol egiten duzu? Txirrindularitza. Txirrindularitza. Txirrindularitza, oso ondo. Txirri, indu, irakurtzen egon garralako, ele txirrindul aritza. Aritza ikusten genuen, txirrindularitza. Zer txirri? Zer txirri? Ni gehiago mirri. Bai. Ez, txirri imitatzeko zaila da. Kaixo, da, bueno, oso zuzen eta... Bai. Baina mirri, bedeoa, bagixo, leski. Hemen, nor ritzateke txirri eta nor mirri? Ni txirri. Bai, ez da. Eta zu mirri. Oso ondo. Bai. Publikoa txiribiton. Ez, txiribitonek, ez du ezer esaten, txiribitonek egiten du... Make. Moki, moki. Oso ondo. Bitik bi, ia hirugarren ere asmatzen dugun. Hirugarrena denpora. Zer esan dizu? Ixo, Isilka, isoka, Ixo bada erantzunen zati. ixo, Ka, zelan dabil. izketan. Zer esan dizu? Isoki, isiltzeko. Bai, zeini. Ka hori berbetan. Ka hori izketan. Bai. Ixo, kaixo. Kaixo, jole. Kaixo, Oh, Ah, kaixo. zirudiena baino errazagoa, kaso? Bai, askotan horiek izaten dira zailenak. Aurreko biak, ondo hori bai, 60 puntu! Eta, Ziur eta Mikel, zer? Eroglifikoek eta guztoko? Etxetik beti dena oso errex. Ah, oso ondo, Asier. Hori oso Beti ondo da. dena oso Bueno, errez. beti, gehienetan esan dezan. Ja sigara aldatzen, Bai, hobe da. Ez. Beti. Bota. Bota. Da dorre lehenengue, denpora. Aspertuta nago, atera. A ber. Kartak. Bai, Oso ondo. Oso ondo. Sartuta dago eguapo da Jeff Goldblum, Bai. aktorea, Zer artista. estatu batu erra, bueno, Car, zango luke, autoari, eta Car, tic-tac, eta falta zitzaiguna, batak, kartak. Kartak, Oso ondo. aspertutakoan. Gero jende aspertu egiten da. Kartetan ere. Zoi zalea zarete? Bai, kartazalea bai. Niri gustatzen azbe bai. Bai. Gero Bereziki? jokako dugu? Egingo dugu gero, saio Musean, bat, ja. musean. Bai. Bai. Abitu musien nik ez dakit. Nik ere Ni ez jartzen nahi zurduri. Ni musean ere ez dakit. Bai, txintxon da briska eta Hori bai. beste Inoiz ez bai, da, eskobara behandik eta... hasteko. Begira? Hori begize. Hori da, hori Vale. egia da. Vale. Sexuan Ondo. bezain abila musean ere? Obi. Bigarren eroglifikoa dator. Denpora. Ia ez dut ikusi. Kaiola. Ez, ui, Ez. bargo. Ka, baderantzunen zati. Zer gehiago, zer dori. Leoia. Oia. Eta zer gehiago, Lo. ez? Ah. Kata lehioa bai, ka borobildu beharko genuken, Kast. ka me bat. Ah, vale. Kame leoia. Kame leoia. Kameleoia, jo, Aix. kameleoia. Koldo eta Iñaki ere ez daude oso konforme, Ba, erogliok entzun ditu zuen erreguak orduan, Ba, zailagoa nahi zenuten begira ba. Toma. Bueno, beste gunekoan kamiek baita. asmatu zen dituzten be bai. Hortxe gabiz. Kameleoia. Hirugarren asmatuko dugu, seguru baietz, badator, denpora. Berriro hautsi zaizkit. Nor da? Idea. Hoi ez da Gandhi. Ez? Probatu beste bat. Bibote horrekin, nor da? Ez que bibotearena zeintzen. Hori. Ideik ez. Pintore, margolari oso ezaguna. Dali, Dali. bai, Beraz? sandaliak. Asko daudelako. Dali ikusten genuen santu, orduen sandali eta asko sandaliak. Hau oso ona, egia esan. Asmatzeko igual errazena ere ez. Baina, bueno. Txetik erreza badia. Bai, ez da? Probatuko duzu etxetik berriro. Hemen ere nahiko ondo, 30 puntu. Do. Esaldi bihurrien txanda orain. Koldo eta Iñaki. Txor. Eroglifikoak zion moduan, hasiko gara. Eta ja denak asmatzen ditugun. Lehenbiziko antolatzeko momentua. Denbora. Erakuntza, Ez. utxunea, Ez. zutabe, Ez. Euskarriren, Ez.
Lotzeko. Ez? Utxunea. Bi. Bi Ez euskarriren bi... eraikuntza. Ez bi... Zutabe. Edo eraikuntza. Ez bi zutabe edo. Euskarriren arteko. Utxunea, lotzeko eraikuntza. Ez dugu osatu baina entzun dugu. Zubia. Eta hori ere entzun dugu, Koldo? Ja, hoz gora. Hasi gira. Ondo? Euren etxin dauz? Bai. Nahi duzu eurrengo dena den, edo? Bai, ez da. Komeni. Bokalak! Demora. Pertsona. Ez da P? Parisen. Oso ezaguna. Eta. Bustitat. Ez da bu. Beste. Ez da B. Bas. Ez da ba. Bizitatua den. Horrelako bat dago. Bai, horixe! Bale. Oso ondo. Oso ondo. Bai, ez da? Bai. Eta Koldo konforme gainera. Baina puntu gehiago lortze aldera. Urrengo esaldia ere. Denbora. Muturrera. Muturretik. Muturrera. Muturrera. Soka batez. Ez. Muturretik muturrera. Jaurtitzeko. Soka. Ez. Muturretik muturrera. Jaurtitzeko. Ez. Duen. Soka. Soka batez. Jaurtitzeko. Erabiltzen da. Gestiak. Jode, duen ikusten geziak. Gakoa hori zen. Hori faltazitza egon. Tira. Kontuen hartu, Ai. Beti ere. Oso arrastonak dirata. Azken bat orain. Bokalak. Guazen denbora. Euskal dantza bat. Dantza bat. Baten. Ez da bate. Bati. Izena. Ematen dio. Zeta eta gero bokal bat? Bai. Objektu honek, baina. Bai. Zeta eta gero bokal bat? Ezerrezko. Ez zeta eta gero? Zurezko objektu honek. Bai. Bale, bai. Bale. John Gong zeugaz. Bai, ez da? Lagun egin da, ondo. Zurezko. Bi, 60 puntu, mutilek. Parisen oso ezaguna da eta bisitatua den horrelako bat dago. Euskal dantza bati izen ematen dio zurezko objektu honek. Zer da? Zubia. Zubia, ikus dezagun. Arkua da. Komodina, ez dugu eskuratu. Momentu baten, muturretik muturrera doan soka batez geziak jaurtitzeko erabiltzen da ere. Arkua, izan gakoa. Tira, puntu batzuk lortu dituzu dena den, sokatirarako badaukagu materiala orduan, puntuak dantzan jartzeko. Asier eta Mikel, hauek ere etxean beti oso ondo, zoragarri beti. Ez, hauek ezain. Hauek ez? Hauek ez. No, akaso etxean zailaena hemen da samurxiagoa. Seguro. Alderantzizkoa, Ikustagun, Asier eta Mikel, lehenbizikoa dator, denbora. Izan, Ez? film, Ez? Ez, bai? Estatikoki. Estetikoki. Estetikoki. Zer? izen, Ez? Estetikoki film. Ez. Ez. Estetikoki. Zer? Apurtzailea. Apurtzailea. Bai? Apurtzailea zen film. Ez? Estetikoko apurtzailea izan zen. Bota aukerak. Lagundela izateko ez geratu isilik. Ez da formularik onena. Isilik geratzea. Bai, denporie askar Hori da. pasatzen dalako. Bokalak orain. Eta bota proposamenak. Ados? Ea ba, denbora. Euskal. Txirrindularitzaren. Zaletasunaren. Aurretik bokal bat. Isla. Den. Bai? Den? Zer? Ez, mendi ez. Ez ame? Amar. Ez, emeta gero bokal bat, ez ame? Horrelakoa da. Itz garrantzitsua oso hau, Bota aukerak. Mar. Hortxe dago. Eta Mikelek orain zerbait ikusi ote duen edo. Tira, urrengo saldia orain. Eta bisi-bisi, eta isilik ez, badez bada. Denbora. Banatutako, mami, gozoa, urtsu, duen, aleetan. Aleetan. Fruitua. Ez, aleetan. Mami. Ez, aleetan. Fruitua. Ez, aleetan. Gozo. Ez. Banatutako. Banatutako. Fruitua. Ez, aleetan banatutako. Mami, gozoa, duen. Mami. Mami. Mami, urtsu eta gozoa. Bai, mami. Vale. Hau da, estresa hau. Momentu batean batek hitz bat esan. Ez, eta besteak. Berriz ere hitz hori. Ez. Tira, horrela ikasten da. Bai. Ibiliz ikasten da bainez. Zesa era polita dago ere. Bokalak! Gaur apurtxu etxirri zeuzauze. Bai? Bai?
Ez da, izango idazki. Uste duzu, laguna? Bihurrituko naiz pixka da ni ere. Bokalako ez dela xe, denbora. Gorri, Gorri... Eta hori nahastu. gorria eta horia nahastuz, Gero? Kolore hori lortzen. Kolore? hau Hau? lortuko duzu. Bai! Vale, Zureak. ondo. Eta batekin 30 puntu. Eta Sierra Mikel, gorria eta horia nahastuz kolore hau lortuko duzu, zer da? Laranja. Laranja, ikus dezagun, komodina jokoan. Oso ondo! Aleetan banatutako mami urtsu eta gozoa duen fruitua, eta Euskal Txirrindularitzaren zaletasunan isla duen marea. Asmatu ez duen berba hori zelako? Marea, laranja. Vale. Eta laranja aipatuta, alde batean laranja, eta bestean laranja erdia. Sokatirara bidean, Koldok eta Iñakik 100 puntu, Asierak eta Mikelek 100 puntu, baina komodina ere bai. Ba horiek dira, gaur dantzan jarriko ditugun puntuak, sokatirara goaz. Asier Mikel, zeuek, hasi erantzuten. Lehenengo erantzun hartuko dugu kontuan. Bai. Adostu aldala, azkarri bili, erantzuteko prest? Guazen, denpora. Zenbat dira Kobadongako aintzirak? Bi. 3. Zenbateko beza du arropak Hego Euskal Herrian? 21. Osondo, 21. Koldoteñaki denpora. Erromatarrek zein itsasori deitzen zioten Mare Nostrum? Mediterraneoari. Oso ondo. Asier Mikel denpora. Zein koloretako zapia jantzten dute Pasaiako Sanferminetan? Gorria. Oso ondo. Koldoteñaki denpora. Zein motatako erregaia da petrolioa? Erregai? Fosila. Oso ondo. Asier Mikel denpora. Zer da arrautzan gorrinkoa estena? Zuringoa. Vale? Eta Koldoteñaki orain erantzuten denpora. Nork zuzendu zuen 1987an estreinatutako Titanic filma? James Cameron. Oso ondo. Asier Mikel denpora. Zein probintziatan dago Orreaga? Nafarroan. Vale? Koldoñaki denpora. Zein kiroletan aritzen da Lukas Egibar Donostiarra? Snowboarden. Bikain. Abestiaren arabera Asier Mikel denpora. Euritan tabaztina zer egingo zenuke nire sudurrean? Txirrist. Vale? Nik euritan tabanitz egingo nuke zure sudurrean txirri. Baizu tensioa pixka bat baretzeko. Ze ez da giro. Sokatira honetan, Aizarik ez dago. Sokatira, pinpona, ez da zer dirudien honek. Ez dago inor barkatzeko. Eta guztaren zaigu. Koldo, Iñaki, zeuen txanda orain. Animo, eutxi puntuei. Guazen denpora. Amerikako estatu batuetako zein estatutan dago Los Angeles iria? California. Vale. Asier Mikel denpora. Noren kontra irabazi zuen Argentinak 2022ko Katarko munduko txapelketa finala? Frantzian kontra. Bai? Koldoñaki denpora. Zein ibaiaren arroan dago Gasteiz? Zadorra. Bikain. Asier eta Mikel denpora. Amaitu esara zarrau. Ogi gogorrari, Komodina. agin zorrotza. Beste zaera bat, Beste bat. ondo gogoan izango duzu, Bai, Aurrean ere. mendik aurrera bai. Eta komodinak ea, esaera zar bilakatu dezigu gurean, ez dago komodinik ez alde batean ez bestean, Koldo Iñaki. Erantzun zuzen, beraz. Denpora. Zein da Euskal Herrian aktibo dagoen aldizkaririk zaharrena? Argia. Bikain. Asier Mikel denpora. Zein eduki ontzitara botako duzu boligrafo bat? Horia. Errefusada. Zenbat aldiz irabazi du bera-bera taldeak Espainiako Superkopa? 4. 8. Nola du izena ze amaizeko abeslariak? Aiora Renteria. Bale. Bikain, alako batean, 39 puntu ere aldu ditugu. Bidean, 35 segundu, minutu erdi eskas, Koldo Iñaki, eutxi puntuei, ondo arizareteta. Denpora. Zein herrialdetakoa da Banks uartea? Kanadakoa. Bikain. Asier Mikel denpora. Zein koloretakoak dira Googleeko G izkiak? Urdina. Bale. Koldo Iñaki denpora. Pariseko zein auzotan bizi da Amélie filmeko protagonista? Montmartre. Bikain. Asier Mikel denpora. Zein udalerritan dago Amaiur? Nafarroa. Udalerria bastan. Nola du izena Lander Arretxeak astero berrian idazten duen zutabeak? Zutabea.
Ekografiak zein mendikatetan dago munduko mendirik garaiena? Himalaian. Vale. Tiempora. Eta pena, sekulako norgeiagoka ikusi baitugu, amaiera aldera, ies egin digute puntuek beste aldera, eta Koldo eta Iñaki elkartzori ontzen, bejo negula. Oso ondo, 283 puntu zuek, Asierak eta Mikelek, 7. Baina ze estrena liona, Asier Mikel, bai, ez da? Bai, ondo. Etorri, Asierako beldurrak endu, Bai. indarrak hartu, lekua ikusi, urrenguen, ja... A ver, Ondo. Eta... Finaleraino iristeko, hau paputile! Vale, ba. Koldo eta Iñaki eta Koldo. Etxean bezala, xe, Bueno, bai, gero eta etxekotuago. Karriko ditugu Bueno, etxean baino beto. Pantuflak, nahi duzunean. Guk ere karriko ditugu, ze Kristo. Gaur ere sokatira mundiala jokatuta, eta ez da berriketa, tartean, badira galdera arantzatxu batzuk eta, denak ondo erantzun. 283 puntu eskuratu, eta 4 zifren langa ere pasa eta lurralde berri bat konkistatu dugu, 1.289 euro. Dagoeneko pilatu da. Eta marka makala, baina areagotu liteke. Gaur, zakuan jokoan, 13.119 euro. Guau! Edo? Baina gaur ringu, miau! Katuzaliek zari, Bueno, Ez bereziki, hau bai. Bai, Bai? Hau bai. Iñaki izan da. Bai. Miau! Gara ikutu ditzen nahi, guztarako zenien. Publiko hain abila baitaukagu. Bai. Bat, bi eta hiru esan da, miau bat egingo du. Publiko, Venga, bai ez ganera. Bat, bi eta hiru. Bueno. Txingudiko institutua. Dejo nahi zuela. Hau dana, zeitxik, katuekin egingo dugu, jolas zakuaren bila. Venga, bai! Tiki-tiki, Tiki-tiki, miau, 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 miau. zakuaren bila guaz. Gaurko eremuak, Koldo Iñaki. Amerika, Asia, Europa. Aipatuko dizkizu egun katu arrazak jatorria duten kontinentean kokatu beharko dituzue. Sorte hon. Beharko. Bobtail, kuriliarra. Arraza hau, jatorriz, Amerikarra, Asiarra, Europarra. Dago Errusia gainean, nik uste dut Europa dela. Bai, Islas Kurilas hori. Baina Alaska dira. Ez dagoz Finlandia aldera. uste dut. Pues Europa. Bai? Europan. Siamdarra, Asia. Bambinoa, Amerika. Bai, izan like italiarra edo argentinarra. Bambinoa. Italiarra, ipini Europa. Europa. Bai. Persiarra, Bengalarra, Matarra. Erromatarra, azken katu arraza, Mantxa, Mansu artea dago. Mansu artea, Europan. A ber, Bambinoa dan Amerikakoa. Amerikakoa. Manksa. Ipini Europa, bai. Bai, ipini Europa. zemoz? Bueno, Zeo zer. hortxe zalantza batzuk. Bambinoa eta Bambinoak, Mantxa. bai. Bai, Irudikatzen dituzue, itxe gara bera? ke ba. Persiarrak. Bengalarrak tigreak, baina. Ni txikitan otxan dixon, katu batek atze egiten ustan zera, nik ez egin barik. Zeluen gatik, eta handikona, nik katuak hobeto urruti. Ez zen ondo hasi harremana. Ez. Da tetanosa emon edo ez? Katu eta gero kaleku bada etxekua kontuz. zan. Etxekua, bueno, zeo zer. Erdi etxekua, erdi kalekua, baina, bueno, etxekua. Bakatuekin gabiltz, jolasean, ni ze gertatu den 13.019 euro ditugulako jokoan. Siamdarra. Katu hori asiarra da? Bai. Tailandian du jatorria eta mundu mailan ezagunenetarikoa eta zabalduenetarikoa. Bobtail kurilarra
persiarra. Hau irudikatzen dugu guztia? Bai. Iranen. Iranen, jatorria. Persia. Bai? Asian? Iranen? Oso ondo? Iranen, hori da. Bertan du jatorria, etxekatua, oso ezaguna. Erromatarra. Ez dakigu izenak pista ematen duen edo ez? Europan du jatorria erromatarrak? Oso ondo. Katu erromatarra edo katu europara arrunta. Hau ere oso zabaldua, Erromako imperioaren garaian zabaldu zen, eta hortik izena. Mantxa. Jatorri Europan? Oso ondo. Bikain, Man uhartetako katua baita, buztan laburra da bere ezaugarri adierazgarrienetakoa. Hiru katu arrasta, eta trukaki erabiltzeko aukera. Irlak, urilak edo, Bai, ez ikusten ditut, Alaska aldera. Bai. Siberian, aldatuko dugu orduan. Orduan, bobtail kuriliarra aldatuko dugu Asiara. Bobtail kuriliarra Asiara aldatuko dugu. Bai. Gero, kertzen bagara, Iñakiren kulpa. Miau. Ez, biona. Asmatuz gero? Asmatuz gozkero, Iñakirena bakarrik. Aldaketa zuzen egin dugu? Oso ondo. Bitxu. Bobtail kuriliarra Errusiako kuril irletakoa da berez, Siberia eta Japonia artean daude irla hauek. Etxeko katu gisa oso ezaguna, Errusia. Bengalarra, eta bambinoa. Herrero, baten faltan. Bambino izan leike Argentinakoa, edo italiarra. Edo ez dakin hongo. Amerikan edo Europan, zalantza hori, bengalarra... Ez dugu trukaki erik, ez du. Ez dituzu ezazpi bizitza. Zerbait jarri duzu Asian? Bengalarra, Bengalako golkoa bertan dagoelako, Bangladesh. Izenak pista zuzen eman digu oraingoan, bengalarra Asian? Biak Amerikan! Lastima, Koldo eta Iñaki gaur ere zagoari arramazka aritu baitira. Baina ez da dirurik etorri. Bueno, momentuz irabazitako bai, 1.299 euro eta kategoria batez ere. Eta upazuek, ze erra eurekin egotea, etxekuek, gozo, segizuek, katuarekin bildu zaituzte.